Egunon berriro eta barkatu zailtasun txiki bat izan dugu eta sonidoarekin. Aipatzen ari nintzen eskerrak guztioi, pantailaz bestalde zaudeten guztioi. 2022 urteko enpresen laguntza planaren xehetasuna konpartitza gatoz, zuek guztiokin, eta helburua da gaur hasi eta 3 egunez saio informatibo telematiko hauekin jarraitzea. Interes handia piztu du saio honek eta datozenak ere, eta dagoeneko 2200 pertsona baino gehiago daude izena emanda, zaudete izena emanda. Hortaz, eskerrik asko benetan, eta espero dugu zuen interesakoa izango direla jardunaldi hauek, eta asetuko dutela zuen jakintza nahia eta zalantzak ere argitzeko balioko duela. El objetivo de estas sesiones telemáticas Une honetan, martxan jarri ditugun saio telematiko hauen helburua 2022ko ETE-entzako laguntza planean jasota dauden 74 programak zehatz mehatz xehatzea eta adieraztea da. Gustura elkartuko ginen aurrez aurre, gaur eta ostiral bitartean egingo ditugun saio hauetan izena eman duzuen 2400 pertsonekin, baina hasierako formula telematiko hau aukeratu dugu, datozen hilabeteetan egingo diren aurrez aurreko saio batzuetan aurrera egiten jarraitzeko. Komunikazio trinkoa izan nahi dugu zuekin, Euskadiko enpresa bakar bat ere, gera ez dadin plan honetatik kanpo, ez jakintasunagatik edo ez direlako enteratu gauza hauei buruz. 2022 laguntza plana honetan, 580 milioi euro aurre ikusten dira. 74 programa esan dugun bezala, eta 12 ataletan sailkatuta daudelarik. Gaur, teknologia, berrikuntza, eraldaketa digitala eta ekintzailetza jorratuko ditugu. Eta horretarako gurekin dira Estibaliz Arnaez sailburu ordea, eta berekin Alberto Fernández eta Leire Madariaga zuzendariak. Bihar, garapen industriala, energia, nazioartetzea, ingurumena eta ekonomia zirkularra landuko ditugu. Eta etzi, ostiralean, landagunea eta itsasguneetan ematen den ekonomia eta hori garatzeko programak, arrantza eta nekazaritzako laguntzak, elikadura industria edo bioekonomia sustatzeko ekimenak. Esan beharra dago, kasu honetan, alegia ostiralean, berrikuntzak eta teknologiak ere 2022ko laguntza planaren helburua da, zalantzarik gabe, Euskadiko enpresa sarearen lehiakortasuna handitzea, baita enplegua mantentzea eta sortzea ere. Entzuten ari zaretenok ondo baino hobeto dakizue Covidek nolako kolpea eman dion gure ekonomiari. Eta bizirik jarrautzeko egin behar izan ditugu hainbat jarduera eta aste batzuk gertatzen denari aurrea hartzeko. Zentzu horretan, aitortu nahi dut, zuek egin duzuen lan guztia joan den urtean zehar. Duela urte bete aurkeztu genuen 2021ko laguntza planak 460 milioi euro iragartzen zituen, eta plan horrek 8.000 proiektutik gora lortu du bultzatzea. Zuek garatu dituzue programa hauek, eta 22ko planak 2.000 milioi eurotik gorako inbertsioa posible bihurtu du. Hau da, 460 milioi egon ziren bultzatzeko proiektuak. Programa guztiek noski ez dute izaera inbertitzaile argirik, baina hauek dira dinamismo berezia dutenak. Eta dinamismo berezi hori gure herrialdean lanetsi behar ditugun 2 trantsizio handiei lotutako ekimenetan. Digitalizazio batetik eta trantsizio energetikoan bestetik. 2 plan, 2 urtetan, 2021-2022. 1.000 milioi eurotik gorako baliabide propioak. Erdia, enpresa sarera iritsi da dagoeneko. Eta gainerako 580 milioiak kudeatzen hasita gaude. Hain zuen ere datozen hilabetetan pixkanaka zuen jardueran eragina izan dezaten. Benetako eragina izan dezaten zuen jardumenean. Eta hau, benetako dirua da. Euskadiko ETE-entzat
bultzatua edo bideratua. Eta Europako baliabideak iritsi arte itxaron beharrik ez duten proiektuetarako. Izan ere ezin dugu besoak gurutzatuta jarraitu eta horregatik plana badugu, aktibatu behar dugu, hain zuzen ere gure ekonomia eta enplegua suspertzeko eta dinamizatzeko. Jarritako dirua. Dagoeneko 2021 urteko diru laguntzak proiektuetan ezarri dira eta 2022 urtekoak zehazten ari gera eta ahalik eta azkarren zuen esku egongo dira. Enpresa txikiak, proiektu txikiak batzutan, baina benetakoak, eta beste batzutan dimentsio handiko proiektuak, guztiak zuen enpresetan eta zuen ekonomia bultzatzeko garatu ditugunak. Hobe dugu herri bezala, benetan gure gaitasunetan eta gure benetako baliabideetan oinarritzea. Ez dugu Europatik iritsi daitezken diruen zain egon behar. Etortzen direnean ongi etorriak, baina bitartean ezin dugu egon besoak gurutzatuta. Lanean jarraitu behar dugu. 2021 urteko urtarrilean hasi genuen Euskadi gure proiektua lantzen, gure garapena lantzen. Bi lerro nagusiekin, gure transformazioari, gure eraldaketa nagusiei aurre egitea eta zuengana dirua helaraztea ahalik eta hoberen. Eta ez dut gehiago luzatu nahi. Horregatik, berriz ere eskerrik asko gurekin egoteagatik, zuen arreta eta zuen interesagatik, eta espero dugu benetan zuengana iristea eta informazioa, behar dezuen informazioa guztia helaraztea. Eskerrak berriro eta orain utziko zaituztet Estibaliz Hernaez sailburu ordearekin. Eskerrik asko sailburu, egunon guztioi, nirekin Alberto Fernández teknologia eta berrikuntzako zuzendaria eta Leire Madariaga ekintzailetza eta eraldaketa digitaleko zuzendaria badaude. Aurten ere, sailburuak esan deuen moduan hasi gara dinamika hau martxan jartzen, guretzat, gure laguntzak azkenengo enpresarentzat ere heltzea oso importantea baita. Gaur aurkezten dugun arloa oso zabala da, gure eguneroko ekinkizunean daukagulako ikerketa eta garapena, berrikuntza, ekintzailetza teknologikoa eta eraldaketa digitala. Eta Alberto eta Leirek azalduko duten moduan laguntzen eskaintza oso importantea eta zabala da, oso potentea. 26 programa eta zerbitzu zehatzak eta ia 258 milioi eurorekin bultzatuta. Gaur aurkezten dugun esparruak hainbat arlo barne biltzen ditu, garapen ekonomikoaren barruko zeharkako eremuak, hala nola teknologia, berrikuntza, oinarri teknologikoko ekintzailetza eta eraldaketa digitala. Gure enpresa handi, ertain eta txikien lehiakortasuna etengabe hobetzeko ezinbesteko tresnatzat hartzen ditugu. Gainera, uste dugu funtsezko esparruak direla hauek Europak markatzen dituen trantsizioei heldu ahal izateko, sailburu Andreak esan duen bezala, eta horiek arrakastaz garatzeko. Batez ere, teknologiko digitala, energia klimatikoa eta sozial sanitarioa. Gure helburua 2022ko ete honekin hainbat helburu lortzea da. Batetik euskal enpresa gehiagok gehiago eta hobeto egitea. Euskal enpresa gehiagok berrikuntza gehiago eta hobea egitea. Euskal enpresa gehiago digitalizatzea eta eraldaketa digital seguru baterantz aurrera egitea. Oinarri teknologikoa duen gure enpresa sarea ahal den guztia haztea, kalitatezko enpleguak sortuz. Helburu handitsuak dira,
baina nik esan dudan bezala erraza edo nork egiten du. Helburuak ipini behar dira, erronkak ipini behar dira eta hoien bila joan. Hori horrela izanik, zuek, gure enpresek horretan izan behar duzuen papera oso garrantzitsua da. Eta guk, badakigu jakin ere, batez ere enpresa txiki eta ertainentzat bide hau zaila dela, ez dela erraza, baina guk, erakunde publikoa garenok, zuekin batera joan eta lagundu beharra daukagu, batez ere arrazoi batetik, benetan sinesten dugulako horretan, eta gure apustua irmoa da bide horretan. Eta paperak den gauza guztiei usten die, baina apustu hori honako 3 ardatz hauek babesten dute. Batetik, bidea markatzen diguten estrategiak baditugu. 2024ko industria plana, 2030ko ZTBP plana, 2024ko ekintzailetza bultzatzeko plana, eta 2025ko Euskadiko eraldaketa digitalerako estrategia. Bigarrengoz, gure aldetik, ahalegin ekonomiko oso garrantzitsua egingo dugu guztira, esan bezala, 26 programarekin, eta zerbitzu jakin batzuk aipatutako 4 eremuetan, eta horretarako 258 milioi euro, gehienak diru laguntzetarako. Albertok eta Leirek gero xehetasun gehiago azalduko dizkizuete. Eta hirugarrenik, gainera, lehen mailako zerbait ere badaukagu. Lehen mailako giza talde tekniko bat, bai Espriren gobernutik eta bai eragileetatik, Basque Research Technology Alliance eta BIC-ak, horietatik enpresen eskura egongo dira. Horiek zuen eskura egongo dira, zuen esanetara behar duzuen laguntza guztia emateko. Ez naiz gehiago luzatuko. Nik uste dut batez ere, zehatz-mehatz ezagutu behar dituzuela programa guztiak, eta zalantzaren bat egonez gero, hemen gaukazue, katalogo erabiliz, weba erabiliz, edo aurrez aurre. Egingo. Hoberena da programak zehazki ezagutzea eta zalantzak argitzen saiatuko gara. Dena den web horrian daukazue informazio guztia eta gure taldea zuen esanetara geratzen da. Animo eta aurrera. Eta eskerrak eman nahi dizkizuet aurkezpen jardunaldi honetan laguntzagatik. Eskerrik asko sailburu, zure sarreragatik. Bueno, como Alberto Fernández teknologia eta berrikuntza zuzendari, y me toca... Eta, hasi beharra daukat. Bai. Parkatu. Cuestiones técnicas, nunca mejor dicho, el director. Arazo teknikoak teknologia zuzendariarentzat. Esan bezala, nik hasi beharra daukat, oso pozik gaude hemen zuen aurrean egoteagatik, badakigu interes handia duzuela, asko zaudetela pantailaz bestaldean, eta, zuen itxaropenak betetzea nahiko genuke. Hasteko teknologia eta berrikuntza programak aurkezteko izkizuegu, 5 programa, IGEGeri laguntzeko, eta beste 3 programa enpresetako berrikuntzetarako. Hemen mapa hau diseinatu genuen hain zuzen ere I proiektuak egiteko enpresetan lehiakortasuna handituko dutelako. Lehenago, sailburu ordeak esaten zuen bezala, garrantzitsua da guk tresna baliagarriak emain ahalizatea zuek erabaki egokiak hartu itzazuen proiektu berri ekiteko orduan. Proiektu berriak lortzea da tresna hauen helburua. Batez ere lehiakortasuna handitzeko, horrek abantaila kompetitiboa emango duelako produktu berriak eta zerbitzu berriak eskaintzean. Horretarako, Euskal Herrian erronka zein den esan nahi dugu, berrikuntzan, lidergo izatea, hain zuzen ere, esparru honetako enpresak ugaltzeko eta beraien negozioa eta gastua ere bai, ikerketa eta garapen gastua handituz. Garrantzitsua da
enpresak erakartzeko tresna hauek ematea eta postu egitea berrikuntzaren alde sistematikoki. Proposatzen dizuen ibilbidea, Azitekekin hasten da. Azitek programa handia da, 95 milioi euro dituena. Esan bezala, programa handia da, 95 milioi dituena. Eta, bueno, programa bat baino zerbait gehiago da. Enpresak dauzkaten ikerketa eta garapen proiektuetan laguntzeko programa bat da. Eusko Jaurlaritzak ibilbide handia dauka honetan, Euskal Herria bihurtu delarik referentzia bezala Europan. Eta beraz, hau gure berrikuntza sistemaren ezaugarri garrantzitsu bat da. Bi eratako proiektuak bultzatu nahi ditu, ikerketa industriala eta hori IGID enkuadramentuaren bitartez gure laguntza ematen da merkatuarekiko hurbiltasun edo urruntasunagatik. Ikerketa industriala pixka bat urrunago dago eta garapen industriala hurbilago dago. Hauek dira diru laguntza jaso dezaketen proiektuak programa honetan. Eta batetik izaera lehiakorreko IGIG proiektuak ditu. Gutxienez 1.000 euroko aurrekontu auki behar dutenak, ikerketa motaren arabera, laguntzak 125, 140 bitartean egon daitezke. Merkatutik hurbileneko ikerketak mugak ditu laguntzaren intentsitatean nolabait. Guk enkuadramentu komunitarioan sartzen gara eta horrek obligazio batzuk ezartzen dizkigu. Hemen indartu nahi izan ditugu merkatutik hurbileko proiektuak normalen honeko 25-tik bera egoten ginen kalifikazio teknikari gabeko proiektuetan, baina 25 hori mantenduko dugu garapen esperimentaleko alor guztian eta 40raino iritsiko gara ikerketa industrialean. Bestalde beste lan lerro badaukago, izaera estrategikoa duten IGIG proiektuak, 3 urtera artekoak, zientzia eta teknologia sareko enpresentzat, gutxieneko aurrekontua 4 milioiko izan behar da, eta ikerketa esparroren arabera laguntzak 125-tik 150 bitartekoak izan daitezke. Ideia bat izan dezazuen, proiektu lehiakor hauetan, programak izaten duen demanda 2.200 proiektu izaten dira eta proiektu estrategikoetan 100 baino gehiago izaten dira. Joan den urtean, 2021ean, 800 proiektu baino gehiago bultzatu ziren bi lan lerro hauen artean. Deialdi bat egongo da, 95 milioi eurorekin, otsailaren 12-tik martxoaren 24 arte. Eta lagungarri diren gastuak, eta horiek azpimarratu nahi ditugu, batez ere zerikusia dute zuzeneko lan indarrarekin eta azpi kontrata baita ere egitea eta kanpoko gastu batzuk zuzenan proiektuarekin lotuta daudenak. Nolabait set honekin sartzen dira honelako proiektu bati ekin alizateko, arrakasta izateko itxaropenarekin. Batez ere zuzeneko lan indarra jasotzen da bertan eta hori oso erakargarri bihurtzen du. Ebaluatzeko irizpideak proiektuak dituen meritu teknikoan oinarrituko da, inpaktu ekonomikoan, giza baliabideetan, oreka presupuestarioan, eta bestalde lehendabiziko aldiz beste irizpide bat sartzen dugu, eta da jasangarritasunarekiko lotura. Hau da, proiektu hauek frogatu beharko dute beren dokumentazioan ez diotela kalterik eragitean jasangarritasunari, eta ekonomiaren jasangarritasunari eta ingurumenaren kalitateari. Programaren fitxan, Azitekekin bukatzeko, baina programa guztietan errepikatuko dizuet, saiatzen gara proposatzen gurekin kontaktuan jartzea, informazio gehiago non topatu, zein personaren gana jo, hori guztia esan nahi dizuegu, eman nahi dizuegu. Hizkera pixka teknikoa da, egia da,
ez da erraza den ulertzea hasieran, ohitura eduki behar da terminoekin, eta horregatik gu laguntzeko prest, horregatik, ez eduki beldurrik guregana laguntza eske etortzeko, eta ez dadin gertatu, beldurtzen zaituela hemengo hizkerak. Horren parentesi bat egingo dut, eta zientzia eta teknologia eta berrikuntzako Euskal Sarearekin lotutako 3 programa aipatu nahi dizkizuet. Sailean laguntza politika bat daukagu ezagutzaren sorkuntzarako eta berrikuntza sistema gaitzeko enpresei transferitu alizateko. Aipatu nahi dizudan lehendabiziko programa Emaitek Plus izenekoa da. Finantziazio basala dauka, ondorioetara bideratua. Hau da, honek esan nahi du guk finantzaketa ematen dugula, ikerketa kooperatiboko zentroek guk proposatutako aginte kuadro batzuei erantzuten dieten bitartean. Alegia, zentro hauek ikerketa mix bat egin behar dute, ez edozein ikerketa mota, egin behar dute ikerketa merkatuaren urruntasunetik, ezagutza sortuz, eta ikerketa osagai industrialekin eta transferentzia eta garapen esperimentalarekin. Espezializatuta dagoz, RVCTI delakoaren esparruan, honek esan nahi du, guk sakondu nahi dugula, ezagutza ekarri nahi dugula, energia garbiagoan, ikerketa industrialean, inteligentean eta osasun personalizatuan, bai eta aukera nitxo batzuk sakondu. Hau da, nahi dugu ikerketak sortzea ezagutza maila nahiko bat esparru bakoitzean eta proiektu honek asmo horiek bultzatu nahi ditu. Metriken bikaintasuna, patenten sorkuntza edo enpresa teknologiko eta zerbitzu teknologikoen ekoizpena kontuan hartuko dira finantzazioa emateko. Bestalde, garatu beharko dute kolaborazio marko bat Europako enpresen sistemekin, Euskal Sarearen beste kideekin, eta ideia bat izan dezazuen, irizpide funtsezko bat izango da laguntza lortzeko, zer nolako volumena izango duen enpresekiko kontratuak. Gero badugu ikerketa programa bat, ikerketari laguntzeko, Euskal Zientzia Teknologiako sarekoentzat, ikerketa kolaboratiba bultzatzen du sarearen barruan, eta 3 laguntza hildo berezi ditu. Nahiko ondo azaltzen dutena gure sailean pentsatzen dugunak. Batetik, ikerketa oinarrizkoa bultzatu nahi dugu, batez ere halako norabide batekin, hau da, proiektu hauek eduki behar dute gutxienez €1.000.000 eta entitate partartzaile bakoitzetik 50.000 euro. Beste kategoria bat badago, aurten doitu duguna, eta da potentzial handiko ikerketa proiektuak. Honek zer ikusia du Euskal Zaren IGIG-ko enpresa unitateekin, hauek talde industrialetan parte hartzen dute, oso interesgarria da gure berrikuntza sistemarako hori osatzea enpresa taldeek dauzkaten ekarpenekin osatzea, eta guk egiten duguna da programa bat ex-profeso sortu beraien ikerketa programak jasotzeko eta bultzatzeko. Aurten, eraldaketa txiki bat sartu dugu, gure ustez gauzak hobetuko dituena, modu bakarka lan egin alizateko, baina baita beste batzuekin lan egiteko aukerarekin. Bestalde, sarean baditugu agente batzuk, guretzak garrantzitsuak direnak, eta dira bitartekaritza agenteak, Euskadik baditu hainbat agente,
ikerketa zentroekin, administrazioekin eta enpresekin parte hartzen dutenak, lan fluxuak hobetzeko eta horretarako finantzaketa programa bat badugu, batez ere interes handiko ekintzetarako. Berez, ez dira ikerketa eragileak edo agenteak, baina bai bideratzen dituzte, irekitzen dituzte kanalak, proiektuak egiteko, alderdien arteko harremanak hobetzeko, eta guretzat hori oso garrantzitsua da, ekonomia guztietan egoten den arazo bat da. Guk hori bultzatu nahi dugu hain zuzen ere. Programa honek 42 milioi euroko aurrekontua du, deialdia azitek bezala, otsailaren 12an ireki da, eta martxoaren 12an itxiko da, eta hautagarri diren gastuak aziteken antzekoak dira, ikerketari buruzkoak, eta intentsitatea iritsi gaitezke 100-tik 100eraino. Hau da, funtsezkoak baldin badira, lehiakortasunera eragiten ez diotenak edo zerikusi zuzenaz dutenak, iritsi gaitezke 100-tik 100 finantzatzeko. 2021eko datu interesgarrien artean, badaude 100 proiektu baino gehiago, 40 onartuak, oso lehiakorrak, ikerketa programa interesgarriak, zeinetan oinarritzen baita gure herrialdearen kapazitazioa. 3. programara etorriz, Euskal Zientzia eta Teknologia sarearen barruan, eta honekin bukatuko dut, sare honekin lotutako programak, azpitek daukagu. Joan den urtean bultzatu genuen onlako programa bat, azpiegitura zientifiko-teknikoak laguntzeko, uste dugu azpiegitura beharrezkoa dela, kalitate handiko ikerkuntza egin ahal izateko, eta joan den urtean hasi ginen, gutxi gora bera 6 milioi inguruko laguntzekin, baina, gero zabaldu zen pixka bat, eta aurten beste deialdi bat egitera goaz, edo egin dugu, hobeto esan da, urtailaren 15, martxoaren 15 itxiko dena. Ikusten duzu, deialdi guztiak zabalik daudela oraindik. 7 milioi inguruko laguntzak izango dira guztira, 6,8 milioi zehazkin. Eta helburu nagusia, kasu honetan, da ez topatzea azpiegitura zarkituak, zarkitze handia egoten delako, errotazio handia daukaten azpiegituretan, eta horrek eraguzten du dauden giza baliabideek behar bezalako muga-mugako ikerketa egin ahal izateko, eta horregatik programa hau bultzatu nahi izan dugu, oso ondo funtzionatu zuen joan den urtean, esan bezala joan den urtean hasi zen, eta 17 eskabide jaso genituen azpiegitura handiak, guztira 23 onartu ahal izan genituen, hori ikaragarri izan zen, aurten espero dugu 50 jasotzea, 50 azpiegitura inguru, argi dago, lehiakortasun handia emango digula, programa eraldatzailea da, programa honek ekiten dio daukagun ikerketaren kalitatearen hobekuntzari eta benetan oso ilusionatuta gaude. Bukatzeko, teknologia esparru hau bukatzeko, beste programa bat aipatuko dizuet, guk asko maite duguna, sailburu ordetzan eta sailean, Bikaintek izenekoa. Bikainteken talentua interesatzen zaigu, personeiak interesatzen zaizkigu, doktoreak eta doktorandoak kontratatzeko kostuak finantzatzeko da, eta programa honetan 70 ekinbide izan ditugu, eta finantzaketa ekintza honen ondoren kapazitazio handiko personak egote enpresetan guretzat oso garrantzitsua da. Guk arrotasun handia daukagu benetan, arrotasuna. Baina gainera, esango nuke empatia berezia sortzen digula badudelako pertsonak atzean talentua aipatzen dugunean badakigu zer esan nahi dugu, ikerketa metodoa, saiatzen gara pertsona ondo prestatuak, elitekoak sartzea enpresetan. Enpresa horiek erronka zientifiko-tekniko oso interesgarriak garatzen dituztenean,
doktore bat topatzen dutenean, metodo zientifiko interesgarri batekin, hoiengana jotzeko, eta horregatik apostu egiten jarraitu nahi dugu, programa honetan, benetan emaitza oso baikorrak ematen ari delako. Bizten da, volumen aldetik, ez dela ikaragarria, baina esan bezala, deialdia 5.650.000 milioikoa da, martxoan irekiko da, apirilaren bukaera arte, 29 arte, eta benetan nik uste dut animatu behar duzuela, pentsatzen bali baduzue talentua sartzea zuen enpresetan, pentsatu baita ere, doktore batek edo doktorando batek nolako ekarpena egin dezakeen gauzen ezagutzagatik, eta lagunekin eztabaidatzen dugunean, ikerketa metodoaren kontua da. Persona hauek heldu diote helburu honi, ikerketaren eta esparru praktikoaren arteko harremanari heldu diote persona hauei. Besterik gabe, beste esparru batera pasatuko naiz, berrikuntzaren esparrura, hasieran aipatu dizkizuet Innobideak, Azinnova, eta BDIH delakoa. Innobideakekin hasita, esan behar dut, beti ere berrikuntza teknologikoa eta ez teknologikoa landu ditugula. Joan den urtean hasi ginen hori pixka eta apurtzen, eta kontzeptu hori pixka bat apurtu nahi dugu. Hau da, berrikuntza barruan egon daitekela ikerketa ez teknologikoa. Nolabait, ukapen hori apurtu nahi dugu, ez dugulako uste funtzionatzen duenik. Nahi ditugu programa batzuk martxan jarri, enpresen berrikuntza jarriko dutenak bai teknologia eta berrikuntza maila berean, eta horretarako diseinua aldatu diogu programari, ahalegin handia egin dugu horretarako, enkuadramendu komunitarioan sartzeko, ez dugu izango minien mugak, eta hain zuzen ere aukera edukiko dugu gure diru aukerak edo funts aukerak handitzeko. Garrantzitsua da ulertzea guk berrikuntzan sartuko dugula produktu eta prozesuetan dagoen inpaktua. Guk ez dugu berrikuntza teknologiko eta ez teknologikoaz hitz egingo, baizik eta diseinuaz eta negozio funtzio berri eta berrituei buruz hitz egingo dugu. Guk horretan sinesten dugu. Negozio funtzioetan daudela hain zuzen ere berrikuntzak ematen dituen abantailak, edo abantailen zati handi bat, eta horregatik laguntza eman nahi dizuegu berrikuntza proiektuei heltzen dieten helburuetarako. Negozio funtzioetan beti ere emaitzak lortzeko asmoarekin. Lagunduko ditugun programak, kanpoko aholkularitza zerbitzuek jaso beharko dituzte, berrikuntza produktuetan, ondasun eta zerbitzuetan, berrikuntza negozio prozesuetan, eta baita ere, 3 testu inguru ere zabalduko ditugu programa honetan, guretzat oso garrantzitsuak direnak. Batetik, Europako batzordeak sustatutako ikerketa eta berrikuntzari buruzko deialdien esparruetan, proiektu proposamenetan parte har dezazuen bultzatu nahi dugu. Guretzat beharrezkoa da hori, gure berrikuntzan maila erakusteko, bestalde laguntza lerro bat ere egingo dugu, era honetako proiektuak bultzatzeko. Esan bezala Europako batzordea gustatutako ikerketa eta berrikuntzari esparruetan, gure ustez bestalde oso garrantzitsua da emaitzak babeste eta valorizatzea, I+G+B delakoan, ez bakarrik analisi eta zertifikazioetan, eta baitare laguntzak emango ditugu aliatu estrategiko batekin, Euskalit hain zuzen ere.
Kudeaketa aurreratua lortzeko programei laguntza emango diegu, Euskaleten laguntzarekin, kudeabide lerroarekin, eta biztan da kudeamen aurreratuak abantaila estrategikoak ematen dizkiela enpresei, eta beraz, kudeaketa aurreratuaren eta enpresa berritzaileen arteko lotura oso indartsua da, eta nahi dugu kudeaketa aurrerantua tresna egokia izatea enpresen berrikuntzarako. Innobideak programa honi dagokionez, hain zuzen negozio funtzioak eraldatzeko asmoarekin, Azinnoba izeneko programarekin osatu nahi dugu. 2008an hasi zen programa piloto bezala, 2019an 20an hobeto esan da, programa piloto bezala. Eta 2021an espezie laguntzarako programa bat izan zen, 50 ordu kontsultina emanez, hainbat esparrutan, fabrikazioan, logistika, merkaturatzen eta administrazio eta finantzetan, 5 langile edo gehiagoko enpresentzat da, eta Azinnobaren ezaugarria batez ere da, erakundeok nahi dugula enpresa txikietara iritsi, eta horretarako lan bikaina egin du Innobazkek, bai eta bitartekaritza organismoek ere, Sprirekin batera eta Jaurlaritzarekin batera lortu dugu lantalde bikain bat sortzea proiektuak analizatuz eta diru laguntzak emanez, bideragarritasuna emateko enpresa proiektu hauei. Benetan, sinestuta gaude programa iniziatiko bat lortu ezakegula, lehendabiziko pauso emateko orduan laguntzeko diena enpresa txiki eta ertainei, berrikuntzarik egin ez duten enpresentzat hain zuzen ere, benetan guretzat helburu funtsezkoa da piramidearen oinarria ahalik eta gehien zabaltzea berrikuntzaren ikuspegitik, eta uste dugu programa oso lagungarria izan daitekela horretarako, hain zuzen ere. Azkenengo urte honetan, benetan, eskaratu diegu parte hartu duten enpresei, batez ere, eta nik uste dut zuzena zela, aitortzea egindako alegina, hau da, ikustea, nolako erronkak suposatzen dituen berrikuntzak, beraien negozioetan, eta, hainbat ekinbide egin ditugu, aitortza hori emateko, jarraituko dugu, hil horretan. Hain zuzen ere, enpresa txiki eta mikropime, mikroete gana iristeko, eta hurbiltzeko. Gero, Basque Digital Innovation Hub delakoa, edo BDIH konexio programa zitzeingo izuet. Programa hau, programa honen bitartez teknologiarako hurbilpena egin nahi da, ikusteko nolako aukerak ematen dituen enpresentzat. Euskadin, ikusita, programa handiek eta beste pertsonek esatu dutena, teknologia garatu egiten da, gure enpresetan, eta ia, enpresa guztiak ezin dute inbertsio bat egin teknologiara hurbildu gabe. Horretarako, programa honetan garrantzitsuna da, Spriren laguntzarekin lortu dugula 250 aktibo teknologiko sortzean 7 nodotan, batez ere robotika malgua eta karlanekoan, fabrikazio gehigarrian, zibersegurtasunean, makina konektatuetan, material aurreratuetan, gailu medikoetan eta nodo hauek aukera ematen dieten enpresei eskuragarri dagoen teknologia lortu ahal izateko. Nodo teknologiko hauek Basque Digital Innovation Hubeko agente gana hurbilduko gaituzte, hain zuzen ere ekintza plan bat sortzen denean teknologia sartzeko enpresetan eta proba bat egiteko. Denbora aspalditik ari gara bilatzen
berrikuntzaren azkenengo fasean ikusteko zer egin daitekeen enpresek gaitasuna izan dezaten kontzeptu probak egiteko funtsezko inbertsioa egin gabe, bakarrik gure kolaboratzaileen teknologia hurbilduz programa honek hori lortu egiten du, 600.000 euro inguru izango ditu, gastuak izango dira programak jasoko dituenak, eta 12.000 eta 20.000 euro bitarteko programetarako bideratuko da. Joan den urtean 120 iniziatiba aurkeztu zitzaizkigun, 116 onartu ziren. Programa hau guretzat arrakastatsua izan da, frogatzen du teknologia eskuragarri dagoela, zuentzat, enpresentzat, eta hori ez da beti biztan egoten, egia esateko. Programa honen bitartez, erantzunak lortu ditzakegu, enpresak dituzten galderetarako, nola lortu teknologia, nola probatu, zer egin dezakedan erabaki bat hartu baino lehen, edo jakin baino lehen teknologia horrek nolako eragina duen nire negozioan. Bueno, nik besterik gabe, hitza Leire Madalariagari emango diot. Eskerrik asko, Alberto. Bueno, hau aldatuko dut. Ondo. Bueno, egun on guztioi, plazara da gaur zuekin egotea, formatu virtualan bada ere. Gure zuzendaritzan bi eremuak daramagu. Alde batetik eraldaketa digitala, esan den moduan, eta bestetik ekintzailetza. Programekin hasi baino lehen argibide pare batzuk. Aipatu egin dudan eremu bizetan bi motako iniziatibak dauzkagu. Programak epe batzuekin funtzionatzen dute, eta zerbitzuak urtean zehar irekita daude eta ez daukate eperik. Eta programetan ikusiko duzue beste desberdintasun bat dagoela laguntzaren antolaeran. Norgehiagoka, epe batzuk daude eta irizpideak betetzen dituztenak aukeratzen dira, eta ondoko ebazpena, dirua amaitzen den arte daude irekita. Arlo hauetan gobernuak eta esprik batera lan egiten dugu, talde bakarra gara. Horregatik ikusiko duzue PPT-an bi izenak kontaktuan jartzeko. Daukagun proiektu eta zerbitzuak ekintzaile arloan hasiko naiz zehazten. Betidanik, baina are gehiago COVID-19 pandemiaren ondoren, proiektu ekintzaile berriak abian jartzea lehentasunik handiena da Euskadin. Formula eta tipologia guztietan beharrezko autoenplegutik oinarri teknologikoko ekintzailetza berriratzaile daño. Eta ezinbesteko palanka izaten jarraituko du, egungo krisian susperraldia eta jarduera ekonomikoa sortzea bizkortzeko. COVID-19 krisitik irteteko egoeran, etapa berri bat ekingo diogu gure ekosistemarentzat. Etapa horrek balio behar digu, eragile berriak geure ganatzeko, geure gaitasunak, zerbitzuak eta irizmena are gehiago zabaltzeko, barne konexioak eta lankidetzak biderkatzeko, horrela pertsona eta proiektu ekintzailei balio handiagoa eskaintzeko, eta haien nazioartekotzeari eta erreferentziazko beste ekosistema eta nodo batzuekiko loturari modu onenan aurre egiteko, gure ingurunera ideia, proiektu, pertsona, ezagutza eta kapital berriak erakartzeko ezinbesteko estrategia gisa. El gobierno vasco ya cuenta con diferentes... Eusko Jaurlaritzak hainbat tresna ditu ekintzailetza bultzatzeko. Gero zehaztuko ditugu dauden 6 programari garrantzitsuenak, baina hauetaz gainera, bi iniziatiba azpimarratu nahiko nituzke, oso garrantzia handiak direlako, AP Euskadi ataria, ekintzailetza eta referentzia izan nahi duena, leku virtual bat, agente edo eragile desberdinak elkartzeko eta mundu mailan sortzen diren iniziatibak bultzatzeko. Etorkizun hurbilan espero dugu erreminta honek balio izatea gure ekosistema aurkezteko. Eta gero Big Business Innovation Centers delakoak, sare hau, batez ere ideia berritzailei laguntzeko eta gero proiektu bideragarri bihurtzen diren arte.
aberastasuna sortzen dutenerako. Uste dugu ekintzailetza gakoa dela etorkizunerako eta aprobetxatu behar dugula hori. Gu gai gara horretarako eta horren froga da gure ekosisteman dinamismoari ematen dioten enpresak. Eta izan ere, Arantxa Tapia sailburuak ekintzailetzaren erakunde arteko 2021-2024 plana aurkeztu zuen Eusko Legebiltzarrean joan den ekainean. Plan horretan, hainbat erakundearen artean enpresa ideiak, proiektuak eta horiek kudeatzeko gaitasuna duten pertsonak bilatzea zati nabarmena da. Plan horrek gaur egun duen garrantzia izenak berak adierazten du. Ekintzailetzako erakunde arteko plana 2024, gure ekonomia eraldatuz euskal ekintzailetzaren ibilbide orria. Erkidego, lurralde, eskualde eta toki mailan dagoeneko 100 eragile publiko eta pribatu baino gehiago ari dira proiektu ekintzaileak sustatzen eta babesten haiek prestatzeko etapa guztietan. Sare publiko-pribatua da, gero eta osatuagoa, indartsuagoa, konektatuagoa eta komunitate ekintzaileak berak gero eta bat. Esan dezakegu gure ekosistemak gaur egun disiplina anitzeko hainbat gaitasun dituela ekintzailetzaren zerbitzura. Eta gehiago luzatu gabe, 2022an zehar abiaraziko ditugun ekintzailetzaren arloko laguntza programak eta zerbitzuak zehaztuko ditut. Guztira, 5,2 milioi euro. Aurreko urtearekin alderatuta aurrekontua 124 handitu dugu. Eta, Albertok esan duen moduan, azkenengo mezu bat, mesedez idatzi, deitu eta galdetu, talde bat gaude atzetik, gobernuan eta Azpirin, eta benetan zuen esanetara gaude eta laguntzeko gaude. Y voy a empezar con... Hasiko naiz ekintzaile izeneko programarekin, programa tradizionala da, ekintzailetza bultzatzeko. Onuradunak izan daitezke pertsonak, talde sustatzaileak, sortu barriko enpresak, gehienez ere 50.000 euro izan daitezke, gastuen 100%, eta osatu egin daitezke beste erakunde batzuek emandako laguntzekin. Adibidez, foru aldundiek ematen dituzten laguntzekin osatu daitezke, osagarri dira. Gainera, ekintzaile honek aukera ematen du, funts galduko laguntza hau mailago bat emateko ere bai, eta baldintza abantailagarriak interesi daukinez, eta bar. Erreferentziaren bat ematearren, joan den urtean 178 eskabide jaso genituen, eta horietatik 175 proiektu onartu ziren. Programa hau laster zabalduko dugu, martxoan, 15 egun barru edo, eta esan bezala urte osoan zehar egonla zabalik, proiektuak iritsiala aztertu egiten dira. Eta joan den urteko 175 proiektu onartu hauetan, bereizketa bat egin genuen, ekintzailetza hutseko proiektuak batetik eta bestetik intraekintzaile ditzen duguna edo intraemprendimiento delakoa. 124 dira ekintzaile hutsak eta 51 izan ziren intraekintzaileak, nolabait esan da. Beno, aurten nahi dugu ikusgarritasun berezi bat eman hain zuzen intraekintzailetza delakoari. Uste dugu Euskadi, ekintzailetza handiko lurraldea garela, gure enpresak etengabe gainera jasotzen dituzten laguntzei bitartez beti daude berrikuntzan, produktu eta zerbitzutan, eta uste dugu ikusgarritasun eman behar zaiela negozio aukera berri horiei, intraekintzailetza delakoaren barruan horretarako proiektu espezifiko bat, berariazko proiektu bat bultzatuko dugu, 1.900.000 eurorekin, barne ekintzaile delakoaren bitartez, nahi dugu iniziatiba konkretuak sortzea, proiektu hau ekintzaile programa bezala funtzionatuko du, baina osagarri batekin, hau da, kontsultoria ere sartuko da, hori ere finantzatuko da, enpresa hauetatik
ideiak, proposamenak eta negozio berrietarako ideiak sortu daitezen, eta esan bezala funtzionamendu dinamika ekintzaile programaren berdina izango da. Hirugarren programa edo ekinbidea ekintzailetzaren esparruan da Bind 4.0 delakoa. Behar bada zuetako askok ezagutuko duzue, gaur egun 6. urtea da, edo 6. edizioa, ekipo guztietan baditugu programa batzuk, bereziki maite ditugunak behar bada, edo guretzat, garrantzi berezia dutenak, eta Bind horietako bat da, hain zuzen ere. Oso aitorpen handia daukate Euskaditik kanpo eta benetan uste dugu laguntza handia ematen duela gure ekintzaile ekosistemari. Datu batzuk ematarren, 75 enpresa traktore dauzkagu proiektuan, 130 startup baino gehiago azaleratu ditugu, 200 proiektutik gora bultzatu, fakturazioa 7.000 euroraino iritsiz, eta 6. edizio honetan, uztailera arte, sartu ditugu enpresa txiki eta ertainak, gure startupekin lanean has daitezen, eta une honetan ekinbide hori bultzatzen ari gara, 4 klusterren laguntzarekin, eta eskerrak eman nahi dizkie, eta FNN, energiaren klusterra, ingurumenaren klusterra eta automozio klusterra, eta 25 ETE dauzkagu kolaboratzen startup hauekin, eta 82 startup erabilgarri. Ekinbide edo iniziatiba honetan lanean jartzen ditugu edo kolaborazioan jartzen ditugu berrikuntza sistema ireki bateko plataforma bat, startup batekin, enpresa traktore batekin, eta aukeratzen diren startup horiek aukera izaten dute azelerazio programa bat edukitzeko. Programaren iraupena urte bakoitzeko uztailetik hasita, San Ferminen aldean edo gutxi gora bera biatzen da programa, eta interes entzen bazaizue gutegia eta deialdia enpresa traktore berrietarako egingo dugu martxoaren 9. Aurkezpena egingo dugu egun horretan, interesatuta balin bazaudete, eta uztailetik aurrera deialdia egingo dugu startupetarako bai Euskadi barruan eta bai Euskaditik kanpo ere, 7. edizioan parte hartu izateko. Eta ekintzailetzaren esparruko laguntzekin bukatzeko badira beste 2 tresna, finantzak eta tresnak dira. Denok dakigu ze garrantzitsua den finantzaketa ekintzailetzaren munduan. Beti esaten dugu ideia oso onak eduki ditzakegula, jakin kudeatzen, baina noski baliabiderik izan gabe, batez ere hasieran izan gabe oso zaila izaten da lortzea ideia batek arrakasta izatea. Horretarako, 2 tresna desberdin dauzkagu, proiektu ekintzaile hauek laguntzeko, Baske Funtsa daukagu edo Baske Fondo gaztelaniaz. Tresna hau kapital arrisku publiko sozietateak bultzatzen du, Espriren barruan. Enpresa sortu berrientzat da, gehienez ere 3 urtekoak, edo sendotzen ari diren 5 urtela arteko enpresentzat. Finantzak eta tarte bat dago, gutxi bera parte hartzaren erdi batez besteko tamaina, 100.000 euro izaten dira proiektu bakoitzarentzat, eta biken laguntzak ere ematen dira Baske Fondoko batzordetara iritsi ahal izateko. Eta atal honekin bukatzeko, ekintzailetzaren barruan dagoen 2. finantzak eta tresna da aurrera deitzen duguna. Hemen elkargirekin batera goaz, pixka bat enpresa ideia bat heltzeko laguntza da, eta hemen sartzen da baita ere gehienez ere 250.000 euro gehienez ere proiektu bakoitzarentzat. Joan den urtean, 21 alegia, onartu
antolatu genituenak 17 operazio izan ziren aurrera funts honen bitartez. Joango naiz. Eta bigarren eremua eraldaketa digitala da. La situación actual de transformación Gizartean orain gertazenaren eraldaketa bizkoraren ondorioz ikusi dugu teknologia digitalek erantzun azkar bat eman diezek eta dauden erronka berriei batzuk ustekabekoak izan daitezke, COVID-19 adibidez. Eusko Jaurlaritzaren agenda digital desberdinek aurrerapen handiak ekarri dute administrazioaren digitalizazioan, baita enpresetan, gizartean oro har. Euskadi puntu aurreratu batean dago bere ekonomiaren digitalizazioan, hala ikusten dugu DESI delako indizean, hau da, komisioak erabiltzen duen tresna bat UE 28ko herrialdeak konparatu alizateko, baina orain jauzi kualitatibo bat egin behar da, proiektu konkretuak bultzatzeko, zeharkakoak izan da, eta agente asko involukratzen dituztenean, funtsezkoak izan baitaitezke etapa berri honetan. Arlo honetan plan bat daukagu bebai, sailburu ordeak aipatu duen moduan. Ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak Arantza Tapia Euskadiko eraldaketa digitalerako 2025 estrategia aurkeztu zuen joan den martxoan, pasaden urtean bebai, parlamentuan. Plan honek 1.400 milioi euroko inbertsioa du eta modu kolektiboan pentsatuta dago, sinergikoki jarduteko eta gizarte osoan eragina izateko. Helburua herrialdearen lehiakortasuna areagotzeko balioa gehitzea izango da, baita eten ekonomiko eta sozialaren murrizketan eragitea ere, digitalizazioa gizarte eta lurralde kohesiokoko aktibo bihurtuz. Hori lortzeko, estrategiak apustu zehatzetan eta Euskadik azken urteotan eraiki dituen dudagabeko indargunetan esplotazioan jartzen du arreta. Adibidez, enpresa sare dibertsifikatuan, gero eta espezializatuagoa den ekosistema zientifiko-teknologikoan, azpiegitura teknologiko aurreratuetan, eta duela 3 hamarkada baino gehiagotik urtero mantendu eta berritu den babes instituzional ukaizinean, Alberto Fernándezek esan duen moduan. Apustu horiek besteak beste aurten 14 iniziatibetan gauzatu dira 21,6 milioi euroko guztizko zenbatekoarekin. Aurreko urtearekin alderatuta, aurrekontua 140 handitu dugu. Antes de empezar... Hasi baino lehen, programak aurkezten, bai, aipamen bat egin nahi nuke, 20. urteari buruz, sailburuak aipatu du, eta baita sailburu ordeak, berak ere, eta Albertok ere bai, balantze bat egiteko urte horri buruz, programen ikuspegitik, eta enpresentzako laguntzen ikuspegitik. Eraldaketa digitalaren esparruan, urtean zehar lortu dugu 172 igotzea aurrekontua, eta horrek alegin handia eskatu digu epeak ahalik eta gehien luzatzeko urtean zehar, eta administrazioaren aldetik hori beti ez da arraza izaten, lortu dugu azaroko azkenengo ostiralera arte zabalik edukitzea, horregatik aitorpena eman nahi diot lan honi, gure Espriko lagunen lanari, alegin handia, egin zutelako joan den urtean, eta ikusiko dugun bezala, alegin handia egiten ari baitira urten ere, programa hauek ahalik eta azkarren iristeko enpresetara. 2022 urtean sartuz, azkenengo aste hauetan lanean ibili gara hainbat proiektu eta programa dauden ezkero, batzuetan zailtasunak egoten dira hoien berri izateko. Saiatuko gara, barkatu baina arazo teknikoak dauzkagu.
enpresa, hauek sartu daitezke modu pausatuan eta berez ibilbide honetan fase desberdinak daude, batetik zainte beratzea, bigarrenik prestakuntza, diagnostikoa, enpresak beren diagnostikoa behar dute, esperimentazioa, eta azkenek erabakia, eta proiektuak ezartzeko laguntza, gure zerbitzu eta programa guztiak nolabait bideratuta daude fase hauetakoren batean. Beraz, enpresa txiki eta ertainetara iristeko ahalegin honen barruan, espero dugu egiten dugun proposamenak lagunduko dizuela eraldaketa digitalari eutsi ahal izateko edo heldu ahal izateko. Hasiko naiz programekin, lehendabizikoa adimen artifizial aplikatuaren programa da. Que este año saca Aurten 3 milioi euro izango ditu. Programa berria izan zen, joan den urtean sartu zen. Lehenago ere Alberto esan du, Azpitekekin batera. Programa berri batek nola funtzionatuko duen ez duzu jakiten. Joan den urtean arrakasta ikaragarri izan zuen, 10 proposamen jaso genituen, 86 onartu genituen. Eta benetan, aurrekontua handitu ahal izan genuen. Horregatik. Zertarako, hemen batez ere Euskadiko Autonomia Erkidegoko enpresetan adimen artifizialan oinarrituta dauden merkataritza zerbitzu edo eta soluzioak aplikatzeko proiektuak bultzatu nahi ditugu. Demostrazio balia dutenak eta Euskadin teknologia horren eskaintza eta eskari aktibatzeko aukera ematen dutenak. Horretarako adimen artifizialeko algoritmoak erabili beharko dituzte, deep learning, machine learning, ikusmen artifiziala eta beste batzuk. Apirilean atera nahi dugu, aurten. Behar bada, martxo aldean edo igual atera genezake baita ere. Bigarren programa, enpresentzako banda zabala ultralastararen programa deitzen duguna. Hau ere berria izan zen, esan dut 21. urtean, atera genuen. Zuetako askok PEBA ezagutuko duzue, banda zabala edatzeko plana, administrazioek jarraitzen dugu operatzaileei laguntzen, telefonia operatzaileei, zerbitzuak eta kobertura emateko bai enpresa eta bai hiritarrei Euskadiko Erkidego Autonomo osoaren barruan. Azkenengo urte hauetan batez ere edatu nahi izan dira kobertura hauek industriguneetan, Eusko Jaurlaritzako beste sail batzuek eta foru aldundiek ere bideratzen dituzte laguntzak landagunetako bizilekuetara. Gaur egun Euskadiko industriguneetatik 95% badute zerbitzua operatzaileen bitartez edo banda zabalaren bitartez. Ze gertatzen da falta den 5%? Enpresa horiek pixka bat isolatuta gertatzen ari direla, arazo teknikoengatik, eta horregatik joan den urtean hutsune hori nolabait osatzeko, azpil hauek nolabait horrela esaten dugu, azpil hauek edo programa hau bultzatu genuen, 20 proiektu onartu ziren, helburua ez da eskaintza osatzea, baizik eta eskaria, hau da, enpresak edo enpresa taldeak, batzutan enpresa oso txikiak izaten dira, eta operatzaileari ez zaio interesatzen zerbitzu bat ematea, ez da eskaintza bat ere bez, kobertura hori lortzeko, eta beraz, enpresa pribatuen taldeak aurkeztu daitezke, edo komunitateak, enpresa elkarteak,
operatzailearentzat erakargarria izan daiteken kobertura falta hori nolabait estali ahal izatea. Aurten ere, jarraituko dugu programa honekin, 300.000 euro izango ditu, eta espero dugu apirilean ateratzea programa, baina behar bada lehenago ere bai. Hirugarren programa berria, joan den urtean ere atera genuena, enpresako 5G izeneko programa da. Programa honen kasuan ez genuen erabateko arrakasta izan, ez guk espero adina, iruditzen zaigu behar bada teknologia asko dauden ezkero eskuragarri, euskal enpresa guztiak eraldaketa digitalaren barruan sartzeko egiten ari den aleginarekin, industriaren esparruan 5G delakoa guk uste dut lagungarri izan daitekela enpresen lehiakortasun handitzeko, baina behar bada oraindik oso hasierako momentuan gaude 5G-erako, eta joan den urtean 7 proposamen besterik ez genituen jaso, 7 proiektu programa honetarako. Baina, guk jarraituko dugu programa honekin, iruditzen baitzaigu beharrezkoa dela operatzaileak bultzatzea, haiek ere konpromiso hori hartu dezaten enpresekin, eta horregatik programa hau zuzenean bideratuta dago enpresentzat aplikazioak lortzeko, adibidez igogailuetan, komunikazioetan, datuen prozesamenduan, 5G-aren bitartez, hain zuzen ere, enpresen lehiakortasuna hobetzen laguntzeko eta bestalde, edo azken batean, palanka teknologiko hau honen ezarpena bultzatzeko. Proiektuen honeko 75 laguntzen dugu, 100.000 euroko mugarekin, eta esan bezala, aurten iazkoarekin konparatuta asko igo dugu aurrekontua, baditugu harremanenteak, gerakina joan den urtekoa, eta animatzen zaituztet programa hau eskatzera, benetan uste dugulako etorkizun handiko programa dela. El siguiente programa. Ondoko programa, eta hemendik aurrera programa tradizionaletan sartuko gara, Basque Industry Law 0.0 delakoa daukagu, ezaguna duzue, seguru aski, eta hemen batez ere teknologia transferitzeko programa bat da. Helburua da hornitzaile teknologikoetatik enpresa industrialetara teknologia transferitzeko ikerketa industrialeko eta garapen esperimentaleko proiektuei laguntzea. 140 arteko laguntza ematen du, 150.000 euroko mugarekin proiektu bakoitzarentzat, eta 300.000 euro kolaborazioan egindako proiektuetarako. Programa honek oso ondo funtzionatu du, eta funtzionatzen du, baina egia da halako heldutasun digital bat eskatzen duela zentro teknologikoekin lan egin ahal izateko, eta zientzia eta teknologiarekin Euskal Sareko kideekin lan egin ahal izateko. Horregaz nahi du, enpresa hauek halako heldutasun teknologiko nahikoa eduki behar dutela, garapen esperimental hau egin ahal izateko. Joan den urtean 25 proiektu jaso genituen, maila handikoak, denak, deialdia gutxira bera ateratzen da zentro teknologikoak egiten dituztenak baino lehenago, udaberria inguruan, eta epeak itxi direnean, enpresa edo zentro teknologiko jentzat guk irekitzen dugu, hain zuzen ere, aukera iago egon daitezen proiektuak aurkezteko. Y vamos a otro programa. Goazen orain beste programa tradizional bat ikustera, zuetako askok ezagutuko duzue, Industria Digitala programa delakoa da.
hemen ikusten duzun bezala aurtengo zuzkidura oso handia da. Ez da ohikoa eraldaketa digitalaren esparru honetan honelako zuzkidura handiak edukitzea gure programetan, baina honek badu azalpenik. Joan den urtean, izan ere, 6 milioi terdiko laguntza izan zuen, eta gero urtea bukatzerakoan 6 milioi 100.000 euro lortu genituen. Beraz, hortik hasiko gara urten, 6 milioi 100.000, joan den urtean izugarrizko demanda izan genuen, 800 proiektutik gora aurkeztu ziren, 682 onartu ziren, eta 3,5-tik 6,1 milioira pasatu genuen. Programa generalista edo orokorra da, elektronika, informazio eta komunikazio teknologikoak integratzeko. Eta hemen ikusten duzen bezala, kontzeptu lagungarri asko edo laguntza jasotzeko moduko kontzeptu asko daude, ez ditut denak aipatuko, bakoitzak muga desberdina duelako. Zerbait berri sartu da urten, ibilbidearen zentzuan, aurten ere, industria digitala programa honetan, sartu dugu kontzeptua diagnostikoa baita ere. Garrantzitsua da, enpresa bakoitzak azterketa bat egitea jakiteko, zein den bere egoera, bere heldutasun maila, heldutasun digital maila, eta hori sartu nahi izan dugu hain zuzen ere, diru laguntza jasotzeko moduko kontzeptuetan. Bataz besteko diru laguntza, baldin badukazue proiekturen bat, zorroan, bataz besteko laguntza 10.000 euro izaten da proiektu bakoitzeko, eta gehienezko diru laguntza 20.000 euro inguru izaten dira. Beraz, gehiago izaten da, eraldaketa digitalea sartzeko. Behin identifikatu eta gero badirela teknologia konkretu batzuk, oso erabiliak, programa generalista honetan, adibidez adimen artifiziala edo ziberseguritatea, industria digitaletik ateratzen dugu eta programa bat berariaz sortzen dugu. EPE-etan sartuta, esan behar daukat, katalogoa zeten erinen, martxoa jarri genuen, baina poz handiz esan behar dizuet, edo esan dezaket programa ostial hontan bertan aterako dela aurrera, barneko fase guztietatik, barneko prozesu guztietatik pasatu eta gero, eta hemen ere aitortu nahi dut lankide guztiak Asprien joan den urtean egin zuten lana, jasotako proiektu guztiak ebazteko eta aurten ere ahalegin berezia egiten ari da, eta hori ez da oso ohikoa izaten. Martxoa baino lehenago nekez ateratzen dira gauzak, eta urten, esan bezala, joan datorren ostialetik aurrera, irekita egongo da deialdia proposamenak aurkezteko, horregatik eskerrik asko eman nahi diet parte hartu duten guztiei, zuek aukeralik eta azkarren izateko, deialdi honetara biltzeko. Ziberseguritateko programa ere aterako da, ostiral hontan bertan, programa honetan hiru lau bat urte daramago, eta izan ere industria digitalan ikusi dugu zibersegurtasuna gero eta palankat teknologiko interesgarriagoa da enpresa askorentzat. Zibererasoen kontra babestea, eta nik uste dut, guri ere, hiritar soil ere gertatzen zaigula, langilei irakutsi bertzaile, beharrezkoa dela nork bere tresnak babestea, ziberseguritaterako, diagnostikoak egitea, praktika egokiak lantzea,
programa honek joan den urtean ere hazkunde handia izan zuen, 1.000.000 euroko laguntzak zeuden, 404 proiektu babestu ziren, 150.000 laguntza ematen du, 18.000 euroko mugarekin proiektu bakoitzeko. Gure ustez, industria zibersegurtasuna palanka garrantzitsu bat da eraldaketa digitalerako. Eta bukatzeko aurten beste programa berri bat ateratzerakoaz. Berria izanik, gehiago aurkeztuko dudana, guretzat garrantzitsua delako. Eraldaketa digitala garrantzitsua da, administrazioan behin eta berri azpimarratzen dugu hori, baina proiektuak eduki baino lehen, beharrezkoa da jakitea zertarako teknologia digital horiek, zertan lagundu diezaguketen. Oso garrantzitsua da teknologia eduki edo erabilializatea, teknologia oso abiadura azkarrean dualako, eta askotan enpresak eta personek ez daukagu gaitasun handirik hori guztia behar bezala bideratzeko, eta guk kezka hori ere badaukagu, eta gauza erbera gertatzen da Europar Batasunean. Guretzat referente handia baita, beti horra begira goten baikara. Horregatik, aurten atera dugu programa berri hau, metodologia propio batean, oinarrituta dago, ikusteko enpresek nolako teknologia digital maila daukaten, Ikanos izeneko teknologia da, programa bat, Europako dekomean oinarrituta dago. Bestalde, zertarako da laguntza hau? Programa honen helburua da enpresa onuradunak aholkularitza espezializatua eta banakakoa jasotzea. Ikusteko nolako profil digitalak eduki behar dituzten eta ze egoeratan dagoen enpresa bakoitza. Profil digitali dagokienez, eta hori ez da bakarrik informatikoak edukitzea enpresan, baizik eta ze gaitasun digital eduki behar ditugun bakoitzak gure lanpostuetan. Zuzkidura 1.000.000 eurokoa izango da, programa berri bat bultzatzen den bakoitzean, ez dakizun nola hartuko duten enpresek, horretarako 15 bat enpresa laguntzaile hautatuko ditugu, hain zuzen ere, haiek laguntzeko enpresei beraien diagnostiko digitalak egin ahal izateko profil digitali dagokienez. Nor aurkeztu daitekeen? Kontsultorak, bitarteko organismoak, tiken hornitzaileak, berez diagnostikoen lagundu dezaketen guztiak. Egingo dugun transferentziaren bitartez, gure metodologia Ikanos hau ezagutaraziko diegu, baina gero gai izan beharko dute enpresei laguntzeko kompetentzia digitaletan dauzkaten hutsuneak bete ahal izateko. Gaitasun hauek landu behar dira, funtsezkoak dira. Programa honekin abiatu gara, ikusiko dugu, zer moduz ateratzen den. Doiketak egiteko, aldaketak egiteko, hobekuntzak egiteko, edo bultzada handiagoa emateko, behar bada ere bai, datorren urtean. Eta espero dugu, programa guztia apirilaren bukaerarako eskuragarri edukitzea. Aste santu ondorengorako. Eta, bukatzeko gutxi falta da. Segurazki, izen nahazte borrazte handia aukiko duzu buruan, baina, zin dagizuet, gutxi falta dela bukatzeko. Zerbitzuen alorra zerbitz egin beharko nuke. Eusko Jaurlaritzan ere
finantzatzen ditugun zerbitzu batzuk ere eskaini egiten diegu enpresei, eta horregatik, programa horietako batzuek badaukate, aurrekontua beste batzuk ez, aterkiberaren barruan daude. Uste dugu zerbitzua ere, lehenago esan bezala, eraldaketa digitalaren ibilbide horretan, uste dugu kompetentzien esparru hori dena, kompetentzia digitalak, eta, hori zerbitzu bat bezala landu egin dugu urte hauetan, eta horrek eraman gaitu programa bat sortzera, baina uste dugu zerbitzuaren alorrari ere funtsezkoa dela, eta oso ondo baloratuta dago enpresetan gainera. Hau da, Spriren zerbitzuak jaso dituzten enpresetan oso ondo baloratuta daude zerbitzu hauek, baina ez alor publikotik, alor pribatua ordezteko asmoarekin, inondikan ere ez. Hortaz, zerbitzuei dagokienez, sensibilizazio eta edapen zerbitzu batzuk aipatuko ditut. Lehendabizi bait IT txartela egiaztapen zerbitzua, berez 2 zertifikazio ziurtagiri dira, zabalduena IT txartela da. Honek, esaten du zer dakigun egiten teknologiarekin, baitekin ikusi nahi da nolako evoluzioa daukan IT txartelak, aruntzago doa, ziurtatu nahi du zertarako erabili ditzakegun teknologiak, informazio teknologiak zehazki, identifikatu nahi du ze trebetasun eduki behar diren, edo dauzkagon, teknologia digitalen esparruan, eta berdin da ze erremintarekin. Kontua ez da erreminta, baizik eta zertarako erabili dezakegon erreminta bakoitza. Berez lanpostorako profesionalak gaitzeko eta trebatzeko helburua dauka, ziurtagiri honek. Batez ere, mundu publiko edo prepubliko delakoan lan egiten da, asko eskatzen da adibidez administrazioan sartzeko, OPE askotan IT txartela behar da, administrazioan sartu nahi duten pertsonentzat. Hurrengo 2 zerbitzuak oso harreman handia dutenak aurrekoarekin, mikroenpresa digitala implantalariak eta mikroenpresa digitala prestakuntza izenekoak. Prestakuntza, hitzak esaten duen bezala, prestakuntza zerbitzu bat da, mikroenpresentzat, euren lehiakortasuna hobetzeko asmoarekin, eraldaketa digitala egitea mikroenpresa batentzat batzutan zaila izaten da, eta mikroenpresa hauentzat 2 zerbitzu hauek eskaintzen ditugu, bat prestakuntzari dagokionez eta bestea aholkularitzari dagokionez. Datu batzuk ematearren, prestakuntzan joan den urtean, prestakuntza eman genien, 6.200 pertsonak parte hartu zuten, mikroenpresa digitala prestakuntzako jardueretan, 550 ikastaro eman ziren, aurreko urterekin konparatuta, 150ko hazkuntza eukizuen, hori ez da meritu handikoa, 2020 urtea, oso zaila izan baitzen prestakuntzarako, etenaldi handi bat jasan genuen, baina pandemia aurreko datuetara iristen ari gara, prestakuntzaren esparru honetan, eta, ikusi dugu prestakuntza online ere oso baliagarria dela, 2 orduko formatua daukaten ikastaroak emanez, eta implantalariak izanekoetara etorriz, hemen, soluzio digital batzuk eskaintzen dira, kasu honetan, neutralitate teknologikoa bultzatu nahi dugu, ez dugu soluzio bat edo bestea
saldu nahi, 200 piku soluzioen katalogoa daukagu eta implantalariak honetan aholkuak ematen zaizkie mikroenpresei jakiteko, zein soluzio hartu ezaketen. Joan den urtean, 1.600 implantazioa genituen, aurreko urtean baino 8% baino gehiago, eta berrez diot, gure lana, gure helburua, ez da sektore pribatua ordezkatzea, baizik eta bultzada bat ematea, enpresa txiki hauei, merkatura joan daitezen teknologiaren bila, hobekuntza lortzeko asmoz, bitxitasun bat aipatuz, sartu dugu bertan. Ogasun alorreko tiket bai, kolaboratzen ari gara, tiket bairekin, hain zuzen ere, laster obligatoria izango delako, enpresa guztientzat. Eta tiket bairi esker, enpresa txiki asko ikusten ari dira, teknologiaren abantailak zein diren, obligazio batetik abiatuta, ezagutzen ez zuten mundu bat ezagutzen ari dira. Azkenengo bi zerbitzuak, oso azkar, enpresa digitala zentroak, 4 zentro dira, Euskadiko parke teknologikoetan daudenak, gaur horietako batean gaude, tailerrak, jardunaldiak, kongresuak antolatzen dituzte, prestakuntza eta zabalkunde jarduerak antolatzeko, beti ere teknologia joerei buruz, 5G, adimentza artifiziala, ikuspen artifiziala, biki digitalak, marketing digitala, eta bar. Uste dugu lehiakortasun handia eman aldietala gure enpresei, 230 ekintza egin ziren eta 8.000 personak parte hartu zuten. Eta azkenengo zerbitzua, barnetek teknologikoak dira, ez diegu prestakuntza deitu nahi izaten, gehiago da, zabalkundea eta sentsibilizazioa, gure ustez, enpresa batek esaten digunean, teknologiaren batean sakondu nahiko luketela, orduan barnetegi moduko batzuk antolatzen ditugu, langile apur batzuntzat, joan den urtean, presentzialitatearekin arazoak egon zirenez, ala eta guztiz ere 25 barnetegi egin ziren, 250 personaren parte hartzearekin, eta, hori guretzat, esaten du horrek, pandemiaren aurreko datuetara itzultzen ari garela, poliki. Eta azkenik, sartu dugun beste zerbitzu bat, zabalkundeari begira, eta hau da Metaposta izeneko proiektua. Sartu dugu urten, baina ez berria delako, Metaposta aspalditik existitzen da, zerbitzu hau duela 10 bat urte sortu zen, kolaborazio publiko-pribatua du, Sprik bultzatu zuen, 10 urte baino gehiago dira, herrialde nordikoetan inspiratua, Danimarkan hain zuzen ere, enpresei alako buzoi digitalak deitzen direnak, buzoi virtualak erabilgarri jartzeko edo eskaintzeko. Batetik, dokumentazioa kustodiatu alizateko edo zaintzeko, zainketa edo zaintza elektronikoa lortzeko, bezerorentzat, hornitzaileentzat, dokumentazioaren trukea errazteko, sinadura elektronikoa ere landu genuen, dokumentazioaren zaintza elektronikoa, komunikazio ziurtatuak, alor pribaturakoa esan bezala. Duela 10 urte oso aitzindaria izan zen, paperless, gero eta kontzientzia gehiago daukagu, papera ez dela beharrezkoa eta presentzialitatea
arazoak eman dituenetan, eta postari esker enpresa askok, abantaiak atera dituzte, legeak aukerarik ematen ez zuenean mugimenduak egiteko, zerbitzu honek 200.000 buzoitik gora ditu gaur egun, esan bezala, sinadura elektronikoa, dokumentazioaren eskuratzean, eta zaintza elektronikoaren esparruan dihardu. Pandemiak erakutsi du oso baliagarria dela, eta horregatik edatu eta bultzatu nahi dugu, zuentzat eskuragarri jarri, eta honekin bukatzera noa. Ni ere bat nator, sailburu Andreak eta teknologia zuzendariak esan duena, deitu, idatzi, joguena, bilduko gara, albaldin bada, asko gustatzen zaigu, biltzea, zuen proiektuak ezagutzeko, edo ezpadakizue zuen proiekturen bat sartu ote daitekeen esparru hauetan. Batzuetan, programa bat daño egitaro, baino gaiagotara aurkeztu daiteke, eta, lantalde bat ipiniko dugu zuen esku, hori gure obligazioa da, gure lana da. Espero dut, datorren urtean esan alizatea, aurrekontua handitu dugula. Eskerrik asko, sailburu ordea. Eskerrik asko, Alberto, eskerrik asko, Leire. Bueno, esta es toda la oferta. Hau da programa eta zerbitzu hauetan daukagun eskaintza osoa, teknologia, berrikuntza eta eraldaketa digitaleko sailburu ordetzan, informazio asko eman dizuegu, baina, esan bezala katalogo osoa daukazue, gure sailaren programa guztiak, patxadaz aztertu alizateko, aste honetako saioak bukatu eta gero, segurazki konektatuta zaudetanetako asko eskatu diguzue katalogoa, eta txatean ere baduzue bai esteka eta bai PDF-a bera ere. Nola nahi ere, web horriak ere euskadi.eusen eta espri.eusen topatu dezakezue. Gaur, hirurok izan gara plan honen aurpegiak, baina esan beharra daukat, lehenago ere aipatu dugun bezala, badagoela lantalde handi bat, indartsu bat, guzti honen atzean, batez ere Jaurlaritzean, eta Sprint, eta denak zuentzat eskuragarri daude, zuei laguntzeko. Zuen esanetara geratzen gara, baita gure taldeak ere, zuek laguntzeko gaude, eta argi daukagu guztion artean bidea errazagoa izango dela eta urrunago helduko garela. Beraz, aldez aurretik, eskerrik asko zuen ahaleginagatik eta zuen arretagatik egun ona izan. Agur. Oraina ahaztu gabe etorkizunari begiratzen diogu, datozen belaunaldien mesedetan. Eusko Jaurlaritzaren ETE-entzako laguntza plan berria oraina da. Etorkizuna, garapen eredu inklusiboa eta iraunkorra. Informa zaitez euskadi.eusen. Oso etezaleak gara. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Miramos al futuro sin perder de vista el presente, comprometidos con las siguientes generaciones. El nuevo plan de ayudas PYME del Gobierno vasco es el presente. El futuro, un nuevo modelo de desarrollo inclusivo y sostenible. Infórmate en euskadi.eus. Somos muy de pymes. Gobierno vasco. Euskadi. Bien común.